mejor de ti. Yo pesco a mí, o sacado. Arranco. Déjame ser tu sujeto de predicador. Hago que detrás del aire. Las obras del amor, da, beste. Las obras del amor se mueren. Oso ondo, plazero bat, hemen eguta zurekin. Plazero ondo, bai. Ilusioa Ega esan zenian gaina hor, hitz egiten hau ginen abesti asko izango zenula. Aposten, Zerratu deituzten atentzioa zati horiek, déjame ser tu sujeto verbo. Déjame ser tu sujeto verbo y predicado, hori da. Hori da. Eta hori, edaki atentzioa dituzten eta okerrez berdako hitzak zuk egiten dituzu. Bai, hitzak eta musikak, abesti guztiena bai. Bueno, nire proiektua da. Naiz eta, bueno, sin mala intención izena jarri, baina bai, proiektua nirea da, eta abesti guztia nirea, bai, eta bai musika. Eta zehazki, zergatik déjame ser tu sujeto verbo y predicador. Horrek esan nahi du, déjame ser todo tú, ez? Hori da. Hori esan nahi du, bai. Eta, bueno, si me da atención aurretik, nondik dato gokalizazio abeslaria. Bueno, ni betidanik egin ditut abestiak, ni uste 18 urteekin, 17 urteekin edo hasi nitzala bai gitarra ikasten eta bai abestiak sortzen. Eta bai izan zen, bueno, niretzako idazten dituen abestiak, eta gero bai, kontzerturen baten abestiak bai, ere bai, bueno, egiten nun, baitaren ere kasa, baina izan zen, 30 urte bete dituenean, hor, erabaki nun ja, nire proiektuarekin aurrera jutea, eta, bueno, proiektu hau, Simalentendi proiektu honekin hastea. Eta nire aurreneko disko ateratzea. Hau da lehenengo. Hau da lehenengo, bai. Duela oso gutxi bukatu genuen ja kontzertuekin, ze aurten 2019an bigarren diskoa grabatzen hasiko gea, eta iraian aterako da, bigarren diskoa, bai. Zake, abestiak ja prest ditut, eta bai, esan genezak ja disko honekin ja bukatu dudala, ja, bueno, kontzertuekin eta. Eta zen musuko esperientzia izan da. Oso ona, zen ni berez talde, bueno, musikarekin eta jota neon lehendikan, baina hola talde bezala, ez? Eta gaina proiektuaren buru bezala, hau da aurreneko esperientzia, eta egia esan oso bikaina, 27 kontzertu egin diteu, disko honekin. Iaia 2 urteetan, terdi 2 urteetan, eta oso bikaina, bai taldekidekin, eta bai, egia esan oso esperientzia. Eta publikoa nola egon da entregatuta, edo? Ondo baita ere, bai, jendeak pixkanaka ezagutzen joan gaitu, bueno, oso zaila da jendearen mugiaraztea, ez, kontzertutara, eta hori, baina bai, publikoarekin eukidegun feedback hori oso ona izan da, bai. Anekdota bereziden bat, borakazua, zepesi dago, Bai. Talde berri bat, mundu berri bat ez dakiza, eta niko hartzenek pasazitzaigun bodaukazue olako zeru. Anekdotari, mira, ohentximetan nindiz gogoratzen disko honekin, baina bai duela urte asko hemen Donostian egon zen Leize Gorria ditzen zen taberna mitiko bat, hor, bueno, jam sesionak eta egiten zidan, eta hor egon nintzen ere lagun batekin, beinatik ere abiderekin, que por cierto dala diskoaren ekoizlea da gainera, eta berakin jo nun kontzertu batean, Leize Gorrian, Mikel Laboa hilberri zegoen, orduan izango zaba, 2008 bederatzi, holako zezen, duela 10 urte edo, eta hor jotzen hasi ginen, Mikel Laboaren abestiaz, eskatu ziguten, omenaldi txiki bat egiteko, eta abesten ari ginela, tipo bat etorri zitzaigun, abestia gelditzeko eskatu zigun, sua behar zuelako, erretzeko. Hori gertatu zitzaigun, esan zigun gelditzeko, eta horretan, ¿tenéis fuego? Joder, estamos cantando, si ya hemos empezado, en fin. Hori daukada nola anekdota. En fin. Bueno, holakoak gertatzen dira. eta okerragoak
Pentsatzen dut bai. Bai. Zuk egiten dituzu musika, zuk egiten dituzu hitzak, ze horren dakazu lehenengo hitzareko musika, edo... Bai, nire kasuan agian bai, ez da beti horrela, ez dago formularik abesti bat sortzeko, eta hobea da ez egotea formula, ez da hobia egitea bezala edo beste gauzaren bat, ez? Beti berdin egiten duzula, ez? Azkenen zakizu noiz datorren inspirazioa. Baina nire kasuan bai, agian letra batekin hasten naiz, eta gero letran sakontzen joaten zeran enean, hor metrikak eta metrika horrek erritmo batera eramaten zaitu, orduan gitarra hartzen duzu, melodia bat ere bezala sortzen, eta gero biak batera bukatzen dituzu, bai letra eta bai musika. Baina bai, hasieran letra batekin hasten ez, bai. Eta letra guztagakoak, zabateko, nahi asko gustatzen irakurtzea eta idaztea, eta gutxako gabara parakiztetan hori, eta letra bat egiteko garaiak zerretan inspiratzen zera. Bai, bizitzan. Azkenean zer gauza gertatu zaizkizun, edo bizitzan nola ikusten dezun, esperientzia dira azken finean, disko honetan, agian gai amankomuna edo gehien errepikatzen dena, maitasuna eta maite mina, ez? Azkenean, hori mugitzen gaitu, ez? Baina denetari, dago batez ere hori, eta batez ere bizitza nola ikusten duzun, ezta? Bizipenak, esperientziak, hori da, azkenen. Abesti bat egiterakoak nun oinarritzen zera. Nun markatu? Nun oinarritzen zera, edo zer pentsatzen duzu abesti bat egiteko. Esan dakoa, inspirazioa lehen esan duguna, ez dakizu nondik datorren, eta zertan oinarritzen naizen, hori, esperientzitan. Bizitza da, bai. Beti dakazu abesti bakoitzak helburu bat, adibidez, abesti honetan, hau adierazten dut, lokete saloka. Bai, nire helburua beti da nire sentimenduak espresatzea, zer niri asko kostatzen zait, nire sentimenduak espresatzea. Orduan beti esaten den, nik abestiak egiten ditu dela, beste edo nor, bere egunerokoa idazten duen moduan. Nik abestiak sortzen ditu. Eta gero, terapia bezala hori da, psikologora joan beharrean, abestiak sortzen ditu. Orduan, hala da. Orduan, gero abesti horietako batzuk gehiago lantzen dira, grabatzeko. Eta... Erduko esan, bilago nakoa ez da. Hori da. Donosti eta ordizteatzen bizitzea. Horren biziniz, ordizin. Ordizin bizinez, baina bilago nakoa nahiz. Eta zelbu, esan dutugu uengo diska. Hori da. Idaia. Bai, hori da, asmoa, bai. Eta kontzertuak gorak ezuen hori. Esan dakoa, egin ditugu jau eta 7 kontzertu disko honekin, eta nire asmoa da oain ez jotzea. Kontzertu potente bat ateratzen bada, ezin diogu ez ezkorik, esan noski. Baina nire asmoa da, udara arte behintzat ez jotzea. Nahiago du diskoa grabatu lasai, eta horretan egon buru belarri, bai. Noko jasipetela dauka. Bai. Musika zaparte ikasketarik badituzu. Nik ikasi nun Bilbon, ikasi nun magisteritza musikala, baina ez naiz horretara dedikatzen, oin taberna bat daukat behar eta... Txiko, denetatzeko itezu. Bueno, autonomo. Eta taldekideekin hauen manare polita izango da, Tabernan esaten duzu... Taldeekin. Dena egitea, denbora ateratzea zaila izaten da. Baina bai, nire gara gustatzen zait eta gero batez ere hau ez. Nire bizitzako parte oso garrantzitsua da.
Eta zer da, esas cosas. Esas cosas da, bueno, ez nekien ze izenburu jarri diskoari, eta bapatean, banekin ze izango zen diskoko azkeneko abestia, da la canción al desnudo, deitzen da. Eta horren azkeneko esaldian, abesti horren azkeneko esaldian, esaten dut, soy el mismo de anoche cantando esas cosas, ez? Eta hor, iruditu zitzaidan oso, esas cosas, hori, ez? Pixka bat, nik esan nahi dudana edo diskoa pixka bat borobiltzen duela, ez? Izenburu moduan, eta izenburu politia iruditu zitzaidan. Titulo generikoa da, baina, ikusa ez zait. Letak egiten dituzuenez, ni pentsatzen irakurtzeak gustatuko zaitzula. Asko gustatzen zait. Bai, asko gustatzen zait. Hor dakat, etxean hor dakat nire txokoa, kuarto dakera arketz deitzen diot. Eta sorkuntza gela bai hor dakat, kristol liburu pila eta disko pila bai, asko gustatzen zait. Eta zeiraz lehola imaginatzen dut batzuk emango zizuten ideia batzuk edo, baina hola buguga etortzen zaizuna. Bai, boladaka doa, ez? Ni beti asko gustatzen zaizet Ken Follett. Baina ez Ken Follett bere, bueno, liburu historikoak eta idazten dituna asko gustatzen zain Los Pilares de la Tierra, eta trilogia horiek, baizik eta gehiago gustatzen zain Ken Follett novelista. Bai, el de acción eta holako gauza, bai, holako liburu asko ditu eta hori asko gustatzen. Bai, badaude bat idazten, noski, bai, boladaka dijoa. Azkenen, bai, biografiak erakotzen ditut, novelaz aparte, edo poesia ere asko gustatzen zait. Bai, boladaka. Poesia asko lagundu. Bai, asko. Bai, bira, egonez oporretan, oren gabonetan, Kaferesen, hor familia du, Kaferesen barkatu Segovian, ezain nora juntziten burua. Hor Kuellarren, eta Segoviara junginen, eta Nerosinun Quevedoren antologia bat. Adibidez, poesia asko gustatzen zait, hori zelan ere. Buru hori egin diodan oparia, bai. Eta etxean, zer esaten duzute Augustiaren guguan. Zer esaten didaten? Bueno, azkenen dirua heltzen den bitartean, ez dago. Azkenen honek ez du dirua ematen momentuz, azken musikatik bizitzea oso zaila da. Baina, nire bizitzako, lehen esan bezala zati oso garrantzitsua da, nik lana badukaz eta garna badukat. Eta horrek poltsikoa betetzen du, baina besteak betetzen du bihotza, ez? Orduan, esan genezake, dira, beteta du gara. Zaila izan da, diska albitaga egamaitea, edo... Diskoa zer, barkatu? Albitaga egamaitea, zaila izan da. Bai, azkenen autoprodukzioa izan da. Azkenen, saiatzen zea, ez? Hor, argitaletxe desberdinetan, ateak jotzen, eta, ez dizu inork ateak irikitzen ordu, baina autoprodukzioa izan da, Madrilgo disketxe batekin atera dut, baina autoprodukzioa izan da, beraiek dedikatu dira distribuzioaz eta argitaratzeaz, baina bai, produkzio nerea da. Bueno, boka, mila. Zuri, plazer bat izan da. Oso guztua egonak, eta biraleko diago museoan dira guba ikusten. Bai, hori da, jente. Eugen nire YouTubeko lagun guztiei museo handi bat. Agur. Eta sei ikusten, agur.